Ez dituzu ezagutzen, baina faltan zaituzte. Zuk izan duzuna faltan dute. Familian bizitzea. Nafarroan, adin gutxiko 325 neskamutil baino gehiago gazte egoitzatan bizi dira eta harrera familia batean aztea espero dute. Bitartean, zuk lagundu ditzakezu. Soilik ordu batzuk astean, asteburu bat, oporraldi bat, zure familia egoera edozein dela eta harrera etxeekin lagun dezakezu. 2022ko erronka, adin gutxiko 80 neskamutil harrera erreferentzia. Nafarroa, bihotz handia. Plan Reactivar Navarra. Nafarroa suspertu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.